Play. Play. Eta listo. Rollo Iris Goodbye, baina Iris Welcome. Iris Welcome. Silencio, agur. Hau izan da programa. No, Iris Welcome da, ez esan gabe, pum, agaude. Call intro Iris Welcome, Hori da. termino berria. Vamos, Aitor, aspaldiko naizela hemendik pasatzen. Ona iz de retiro espiritual. Falta egiten du, Bai. batzutan, Retiro edo ni. Biak. Aurreko astean, ostiralean izan nuen esperientzi txarro bat, Bai, zeba. Nintzen Laudiko institutuan. Hostias. Baina, joan nintzen ze nire lehengusuak eskatu zidan joteko bere batxilleroko titularen bila. Izin zuen, vale. eta ni, bigarrenengo eta joan nintzen. Joan nintzen ara, iaskaritzara. Ok, kristalean, egitzen dut tal, hortza emakume bat, kasaten ditzen duzu tal, batxilleroko titulu baten bila nator. 5 segundu, pipa ni begira, baina noiz amaitu zenuen batxillergoa. Eta nire buruan izan, era grandísima puta. Ez nahi zain zaharra. Baina gero kontuak ateratzen duela 8 urte amaitu nuela ni batxillergoa. 8 urte, Nik duela lau. Dios. Nik duela lau, claro. 8 urte, Qué duro, Ni eskatu zidaten behin, nana. Hor, ja nintzera nire nahi baten bila, eta eskatu zidaten nana. Eta ni como, no me conoces. Osa da kontrakoa, Bai. Ez duela asko abukatu duzula, ez. Oraindik ez zauden. Ergatzen zauden. Ja, izan zen hau duela 2 urte, eta ni todo niño, en plan, ¿qué dices? Trae al director. Que te conoces. Joder. Ba hori. Esperientzia ona, ni egon nintzen, bueno, sin más, txaskarrio moduan, baina larun batean egon nintzen Zumalakarri giren museoan. Ja, Non? Ormaiztegin. Asi, rollo friki. Baina gaur hori ez da... Ba, zure kabuz edo klaseko irteera bat. Bueno, Jon Regerarekin eta Gaizkarekin. Hiru historialari kutxunak. Joan ginen horra. Goierrira, a hacer un poco de turismo horra. Eta ondo. Ondo, za. Ondo. Interesgarria. Bai, oso interesgarria. Komentatzen duzu. Bai. Ondo. Apuntatzen dugu Basteritxiko Bai, lista zuzeneko bat. Blog bat, no? Bai. Listo, apuntado. Eta gaur, bueno, ikusi nauzue... Goiz gatoz. Bai, goiz gatoz. Ze, egingo dugu Irlandari buruz, ze, gutxo barru da, Patricio de una. Amazazpian da, baina Laudion ospatuko dugu, Amalagoan. larun baten honetan. Amalagoan. El Lío Tabernan. Zergatik. Ezagutuko duzue, Astoak, Rokui taldea, hemen izan genuen Usue Chamorro, eta montatu du. Oso ondo. Zer egongo da? Zein da plana? Ez baduzue jarraitzen Astoak Rokui taldea Instagramen, jarraitu ja. Geditu bideoa, 5 segundu emango dizkizuegu, eta jarraitu. 5 segundu. Vale, ja. Jarraitu zue, ya está. Orduan plana da, rugby partidak ikustea, ze dago jokatzen, da Six Nationseko azkenengo jornada. Fasa ez. La jornada. Baizea ligila. Vale. Jokatzen dira partiduak, eta nor daukan puntu gehiago. Vale. Listo. Eta superinteresgarri dago, horren pate bat, eta listo. Espetakular. Orduan, partiduak egongo dira. Partiduen ordutegiak. Ez ditut hemen. Bata zen... Iruretan, bostetan eta 9etan, olango zi. Ba, algo así. Baina, bueno, hori, eta arratsaldean zehar, pues egongo dira Lion ambientilloa. Simaz, igual jolas improvisaturen bat. Egingo dugu, edo improvisatu gabe. Eta ere, bueno, nire... ¿Cómo se tendrá? Txanoa. Nire txanoarekin lotuta, se me ha olvidado. Zer egongo da El Lío Tabernan? Zer egongo da, zer dago ja. Zer dago ja? Badago ja. Eskatu alda ja. Ikin eza? Gainero ez, baina dago de botinak. Vale, ez nekien. Ez da gainorik egongo. Ez ez. Zen, como eltzen, eta egun baterako, eta jarri bazuten como kainero bat. Baina daude botikinak. Bueno, ondo. Ondo ere bai.
Eskatuko dugu. Guinness bat. Bai. Oso ondo. Nengo dugu probando en directo. Probando en directo Guinness. Irish Carbon Irish bat, Carbon. Bakizu zer den hori? Bai, zer den ez eskatu. Nik ez dut eskatu, baina ikusi dut nire lagun bati eskatzen. Riak ikusi zuen, deskubritu zuen beste gunean. Bai. Eta nik ez nekien zer zen. Ez nekien? Ez, bera ez da. Txorradon, baina, bueno, guapo dago. Txorradon. Guinness pint bat. Hori da? Txupito jager batekin. Txupito jagerra barruan. Ez, du. Bai? Ez. No, whiskyrekin. Dauka, Baileys, Guinness pinta bat. Ja. Baileys, eta whisky txupito bat. Whisky, barruan botatzen duzu gara. Mekiko. Hauka Wikipedia horria. Bilatu nahi baduzue. Egia. Errezeta. Me inventa. Basteritxiak pukin, Bai. Eta, bueno, gu aprobatzatu dugu, eta horretarako bueltatu naiz. Horretarako. Bueno, eta gauean egongo da DJ. Bai, DJ. Acid bueltatuko dira. Egia. Eta hori. Bai. Eta sosketak egongo dira. Bai. Dituzue boletoak, ez dut ekarri, baina Euskatia denak salduta, Joder, nik erosi behar dut, orduan. Esan eta putatuko dizut. Vale. Eta, bueno, putatuko naiz. Gaur kontu zehatz baterako bueltatu naiz. Eta bereziki egiteko berriro ere programa musikal bat. Horko programa musikala izango da. Aspaldiko ez dugula egiten, eduki genuen gure etapa kirolaria, bueltatu ginen gure etapa Sasimira, eta gaur, de Remembering, bueltatu gara gure etapa musikalera, eta supongo egun bakarra izango dela, eta horrek ostean berriro ere beste movida batera pasatuko garela, baina, bueno, horrelako da basteritzia. Eta, justo gaur, erabaki dugu... Hau izan daiteke rollo ziklo bat. Musika kirola, sasimi... Gara kultura, Eta, baina dena da borobil bat, Urrengo egunean egingo dugu programa de cocina bat, hemen, zuzenean, horko... Baina hori. Hemen, hornillo batekin, Bai, con un fueguillo y tal. Hori. Gaur, zeri buruz egingo dugu? Musikari buruz. Baina... Nongo musika? Bat. Airu. Irlanda. Eta, hori, igual asaltzeko, pizkat urte hauetan, azken urtetan, agertu izan direla hainbat Irish groups from Ireland. Irish bands from Ireland. Eta, bueno, igual Irish revival moduko bat eman da, osea, azkenean galikoak izan du ere berreskurapena, eta ere, hori, irlandar kultura izan du bere repuntea. Eta galikoa, ofizialtasuna izan zuen, Gran Bretañan, 2022an, uste dut. Bai? Uste dut, Onda, ez nekian. Baitz esango nuke bilatuko dute. Zu jarraitu. Eta, bueno, hori, honekin lotuta, bereziki galikoaren inguruan, aipatzekoa da, hori, guztiok ezagutzen dugun banda bat dagoela, igual, programaren hasieran entzun duzuen HOOD abestia, nika taldearena, eta hauek izan dira bereziki gaelikoaren berreskurrapen hori ekarri dutena, osea, azkenan rapa gaelikoz eta ingelesez egiten dute, eta hori, hauek dira Belfasteko bata ez da ingaztea, baina bi gazte eta nagusi bat, hori, sortutako taldea Belfasten, eta hori, eragin handia izan dute, azken urteetan film bat egin zuten, nik ez dut ikusi, baina nahiko ona. Bai, ona da, no? Nigo goratzen dut, John Fonbeck gominatu zidala, zan zian, dago film bat, rollo rapero batzuei buruz, dakizer, filma dago gaelikoz, eta hori, eta nire zan zuen, Afrika da. Feste. Gainera, ikusi daiteke, ofizialki, bakarrik, filminen. Bai, bakarrik? Bai. Nik ez dut filmin. Zeda rollo filmi, esa da zine de autor, ez dakizer. Kurioso da, filmean agertzen dela Michael Fassbender. Bai, da, egiten du rapero baten baita. Anda. Zegoela sartuta Iran. Ja. Orduan, ezin izan dute benetako aita ekarri. Ja, por motivos evidentes. Ja, hombre. Ze uste dut bere ama
agertzen dela. agertzen dela Eta benetan, ez, bai, ez. ez nekien hori. Bueno, eta aparte hori, Spoiler. pues, azken urtean edo, pues, saien izena asko entzun da, ez bakarri musikagatik, ere, politikagatik, Palestinako genozidoaren kontra agertu direlako askotan, eta, motxaran ez dakit nola esaten den, baina raperoetako bat, pues hori, kartzeleratu nahi zuten, eta, azkenean, irabazi zuen epaiketa, eta, ez dakit berriro ere sartu baden, baina, oie, badirela igual... Glastonburyn izan zuten movida asko ere Bai, bai. egia da. Zuk ikusi dituzu zuzenean, no? Ikusi nituen zuzenean, BBK Liven, BBQ. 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 Eta zelan? Ondo, no? Super ondo. Super ondo. Euskal Herriko ere independentzia eta borroka guztiaz, Ja. ez da, igual ez dakite gehiegi, baina badakite borroka hori existetzen dela eta horren alde daude, ze azken finean, pues, euskara eta gaelikoa, pues, como Bai, eskultzen minorizatua. Talde berdinan sartzen da, eta hori, eta, kontzertuan euskaraz egin zuten, mitiko, pues, gara euskal eskatuta, askatasuna, eskerrik asko, eta... Como Iturgaitz, no? Como Iturgaitz, berdina. Eta hori, eta gero ere ikusiko ditut, Santanan, ekainan, holtzen direla. Bai, komentatu zenuten. Bai, eta hori. Guapo. Que guapo, y que caro. Bai, imaginatzen du. Cago en la leche, Kontzertu bakarra. Aprox? No, izin aprox. No. Ordaindu dira. Vale. 40 euro, Hostias. 41 uzut, mitiko gazote gestion eta movida goiekin. Joder, que jarto, tu. Me caguen. Erosin dituen ni sarrera guztiak, ni laguntzako eta guzti. Eta gara, batean, 200 ez dakit zenbat euro. Ja, que jarto. Ez, egin bizum, ja. Edo presioa murriztu. Egin bizum, sordidanak. Eta jarriko dugu zenbakian, bizumak egiteko. Pa financiar la cultura. Joane apunto, pospon, nire zenbakia. Eta, aparte, hau igual gehiago lotuta dago hip-hop munduarekin. Bai. Eta, gaur igual ekarri ditugu beste talde batzuk ere eman delako rebelot bat, estilo musikal berezi batean, deitzen dena Irish Trap, dena Irish, folk musika moduko, folk musika dena, Irlandan, bereziki puff musikarekin lotuta, hango puffetan jotzen den musikarekin, eta talde asko agertu dira, edo genero hau berreskuratzen, eta genero hau berreskuratu ezik, moldatu duten. Adibidez, ekarri dugu bideo bat. Diego ez ditut ezagutzen. Fomek ezagutzen ditu. Seguramente. The Mary Wallopers, Dundaldekoak, eta, jarriko dugu bideo bat, Code Liberoi abestia, abesti tradizionala abesten. Gainera, bideo honetan agertzen da Mogolai Bab, nikapeko taldekiren bat, eta hemen dago bideoa. Out of the east there came a hired man, all the way from Britain. Glory, hallelujah, Cockhammer oil and the orange shoes. Hau izan da, en plan, satitxo bat, por el copyright, dut uste copyright dagoenik hemen, baina, espada, ez du asko jarriko. Eta, ikusi zuenez, hori, movida da, en plan, genero hau... Rollo guapoa, bai. Bai, rollo guapoa da, porque... Sano ez dakit, porque askotan dira kristan fermentados, baina... Baina movida ere gabe. Bai, hori bai, guapo dago, porque lasaia da, errebindikatiboa ere bada, eta askotan, hori, abestiak guapo gaude, claro. Es que, en plan, daukaten roia, hemen, igual ez dugu hainbeste izan, eskenean taberna joteko ohitura edo gai dutena, imagina, guk askotan ez dugu imaginatzen, en plan, astero kontzertu bat tabernaren baten egotean, adibidez, kezka moduko baten, Tokio nahi izango zen, talde,
talde hau joteko, baina, bueno, hemen ez dugu izan, Ez. eta... Ni Irlandan ez naiz egon, baina Eskozian egon naiz, eta badago como bere kultura Bai, handia. bai, bai. Guazoaz kaletik eta pafetan, dago kartel bat kanpoan, bederatzitan, bederatzitan ez, bederatzitan jaude goean, baina rollo zazpiretan, pues, kontzertu bat, jo que sekin. Bai, bueno, eski Eskozian ere ematen ari da ere, como hori revival hori, adibidez, ez dute karri, bueno, ez dugu karri gaur, baina bago beste talde bat ditzen dena Brogel, bueno, supongo txarto esan dudala, baina, bueno, da ere bada, osea, guapo dago, en plan, ikusi nahi baldin baduzue, Brogeal. Ni Eskoziatik ezagutzen dut, ez dira oso indie, ez zer dira superfamatuak, baina Biffy Clyro, Ba, ez dut ezagutzen. ez? Buenísimos. Nietat, aurkitu nituenean hauek, izan zen, rollo, bare bat abesti jarri eta, mitikisimas. De rollo, entzun ditut abesti hauek, baina ez nekien talde honetakoak zirela. Hoiek eta Bleed From Within, hoiek dira metaleo, eta haien como lema edo hau da pure Scottish metal. Bakizu nortuk diren eskoziarrak? Cocteau Twins, ezagutzen duzu taldea? Bai, fijo, agertu, TikToken orain oso famatoa egiten ari da. Gero jarriko dizut, baina bai, oso eskoziarrak dira. Bai, izango da, komentatu gon boida berdina, no? Ezagutzen ditut, baina ez nekien hauek zirela. Eski hauek oso, bueno, bai, hori da. Dituzu fijo, abestiak mitikoak dira. Eta hori, trap revival honekin ere, beste taldea aipagarria da, Madra Salah, ez dakit nongoak diren zehazki, baina lo están petando bastante, osea, duela gutxi atera zuten, bueno, duela gutxi, urtarrian atera zuten haien lehenengo diska, ezkenean haiek zentratzen zirelako zuzeneko kontzertuak ematen, batez ere tabernetan edo, eta, bueno, igual da nire movidas, ezagutu nituen por una YouTubeen algoritmoagatik, baina, hori, urren urterako edo, ja oso ezagunak izango direla uste dut, y para que digan que en el Bastrichia no somos innovadores. Aier aldeara beste talde bat ekarriko dugu, Ruskirekin egin genuen bezala. Hori da. Eta Rosaliarekin ere. Eta Rosaliarekin bai. Ez horregatik aire alde. Eta, bueno, hori dira, pues, nik ezagutzen dituan, adibidez, bi talde trap munduaren inguruan direnak. Zer esango? Osea, nola da? Traditional. Vale. Baina hau da moldaketa bat, erabiltzen dituzte, pues, dago... Funcion, Ez dakit nola ditzen den instrumento arraro bat, dela como una... Arcón, con un cajón, egiten dutela horrela... No, ez dakit. Hurdi-gurdi? Harmonium, uste dut ditzen dela. Hurdi-gurdi ezagutzen duzu? Hurdi-gurdi? Bai. Zer da hori? Da como... Ez da gitarra bat, ez dakit ez da Hurdi-gurdi den edo ez, bai, lokura bat da, Eta da, como, trabankulo handi bat, daukamen manibela bat, eta sumaten diosun manibelari, da mitiko de taberna medio bat. Bai, badagona tipo bat, abesten dituena... Eta jotzen zu, como botoi bat. Bai, bakit. Osea, ez duzu ikusi inoiz, mitiko tio jotzen dituena 1858ko Pariseko iraultzen abestiak movida horrekin, en plan, liston frikada, baina guapísimo. Ni jarretzen nuen tipa bat egiten zituela metal bandetako coverrak hurdi-gurdiarekin. Eta adibidez, jo que se, Lamb of God, baina hurdi-gurdiarekin. Es que izena es la hostia. Encima, gurdi, eman, sarau da gurdi gaztetzea, no? Horregatik jarri zioten... Bere izena como beste bat da, Ja, gurdi guapo dago. Osa, izango da, en plan, rollotek... Erderaz, Zanfoña. Bueno, en sí guapo también, baina... Ja, hurdi-gurdi. Hurdi oso guapo dago. Joder, chaval. Cordófonos frotados, Cordófonos frotados, hori zera, portugueses. Familia de instrumentos, harmoniuma, baina talde hau Madre Salajtek ere erabiltzen ditu pedalak edo mobiak egiteo eta hori, aldaketa da. Behatu dut, agertu zait, talde hau bilatzen, agertu zait, zer esan nahi duen Madre Salajtek. Esan nahi du, ondorik gabe, edo txerri txakurra. Hostia, txerri txakurra. Me gusta, talde
Talde bat osatuko dugu izen horrekin, Txerri Txakurrak. Ez nekien izena, Osea, zer nahi zuen izena. Nikapen izena, ere historio, bueno, movida berezia da, porque Nikap izena, esen egiten zutena Irakoek, British Soldiersekin, que le metían un tiro en la rodilla. Más, aipatzeko movida bat. Kultura. Utziko dugu igual, tratut mundua, gertuko gara igual biok ezagutzen dugun mundu batean. Ez dakit nola klasifikatu banda hau. Ez, New Wave. New Wave moduko bat. Azken aldian gertatu zaite banda askorekin, Bai. Ba, entzun behar duzu banda o tal, eta ze jortze dute? Ni uste Fontaines DC. Adibidez, ez dakit norekin hitz egin nuen, bai, ontsagoaz, ez dakit norekin hitz egin nuen SSS taldeari buruz, Bai. eta gaitu zian. Jo, beti entzun dut, existitzen dira, baina ez dakit ze jotze duten, eta gaitu ziaten. Ze jotze duten? Alternative rock. Baina eske da oso Serio? espektro zabala. Eta Eske, New Wave claro, ere bada, eske, baina claro. nik uste... Da, rollo pop musika, ja. Pop musika, bueno, bai. Bai, eske pop musika... Adibidez, Gorillaz suposatzen da pop musika dela. Baina, konparatzen duzu adibidez Taylor Swift eta Gorillaz, eta Hombre, zer ikusirik. Taylor Swift da rollo más suave, Pop. country suave, pop country suave. Igual Taylor Swift da popena. Poppy. Taylor Poppins. Poppins. Sí, da como... Da, Bai, popularra da, super azkenan popularra pop da. musika da, musika popularra. Bai. Bueno, da zure karaokean abesteko. Hori beste gai bat da. Bai, popiti pop. Orduan, gaur egun jaz ez litzateke musika hori izango, ez da? Ze ez da musikarik entzunena. Generorik entzunena. Zein? Taylor Swift. Bueno, bada, baina genero moduan. Bueno, baina da. Orduan, pop musikak aldatzen du esan nahiaz, denborarekin, esango zenuke. Bai, eta ez, pop musika bada lotuta, ez generorekin, sino artistarekin, artista pop bada, osea, ja, ez da bai dau izan genuen Rosaliaren programan, bai. Ez da bai da, luze eta txapa bat, musikaren inguru egiten dugunean, jotan txapatzen dugu, baina bai. Zara sartuko orduan. No, sí. Fontaines DC. Fontaines DC. Zer da Fontaines DC? New Wave. I'm gonna hit your business in this moment. Bakizutik ezagutzen dituela Tiny Deskeko kontzertu batean, que fue una perlada, entzun nuenean, en plan, está guapo, baina ez da, osea, justo, en plan, gaur egun diren kontrakoa. Fontaines DC dauka... Bai, zaharra, plan, uste dala, como liburutegin batean, con violonchelos y la hostia, o sea, guapo dago, pero oso raro da, eta gero, de repente, atera zuten, I love you, eta ya gaten aldatu zen, bueno, gero ya, o sea, entzun nuen hori, y dije, pues muy bien, baina no les hacía ni puto caso, o sea, eta gero ya, de repente, atera zutenean I love you, ya, hostia, si son estos, tal, no sé qué. Baina, hori, arraroa. Baina nik uste izan dutela... Bakizu zein den super fan de Fontaines DC? Nor. Cillian Murphy. Egia da. Hostia, egia da. Qué máquina, Bai. Tío que solo sonríe a los irlandeses, O sea, ikusi zu Jesse Buckleyrekin, en plan, normalean beti dago super serio, baina Jesse Buckley dela Hamleteko aktorea, o sea, orain ziurreniko Oscarra irabaziko duena, BAFTA ez dakit. BAFTA ematen dionean, eske dago, BAFTA irabazi zuen eta Cillian Murphyke arkesten zuen. Zegoen superposik. Eta, eske ez dut inoiz hain posik ikusi. Ikusi oso elkarrizketa daudela Tom Hardy eta esaten diote, bueno, biok zaretela britaniarrak eta Cillian Murphy esaten. No, biak eratzen dira. Bakizu nongoa zen? Bestea, o sea, el entrevistador. Israelekoa. Joder. Sin más. Formatizar. Punto. Baina, Fontaines DC, voltuko gara, Fontaines DC-ra. Bai. Zer da Fontaines DC? Edo zer ez da Zer ez da iturria, esango zen?
Distrito Confederado. Distrito Confederado. FSU. Distrito Federal. Es que si esango nuke hori, esango nuen hori, baina ez. Zeba. Ja, Nongoak dira, irlandarrak. Irlandarrak dira, Dublinekoak. Bueno. From the capital. Gitarrista. Baina, gitarrista, Madridekoa da. Nola ditzen da? Carlos O'Connell. Zenona, bai. Bestea, abeslaria agerian txaten, eta gero ja ez dut. Eta besteak. Besteak ez, bueno, bai. No, ez dut. Bilatu dut hemen Googleen, bueno, ez da Google, baina, bueno, eta gertzen da Irish Rock Band. Irish Rock Band? Rock Band, jartu du hemen. Ziren Irish Rock Band. Ziren, bai. Eta orain, zer dira? New Wave. Zer da SSS? New Wave ere, no. Carlos O'Connell. Carlos O'Connell, bai, da. Dira, hori, Brian Chatten, vocals, Connor Curry, gitarra, Connor Vigan, irugarrena. Basua, Connor... Irugarrena, pilotariak moduan, Hostia, ojala, basu jolea, bai. Tom Cole, drums, baterian, eta Carlos O'Connell, gitarra. Que míticos. Hasi ziren 2014an. Bai, duela asko, Eta gaur egun jarretzen dute. Ez dira inagusiak, Ez dira inagusiak. Igual irian txaten esango ditu 30 urte, o... Que ba... 30. 32. 30. 30. Oen kalkuloak egiten. Da, 85-koa. 30, bueno, urte honetan egiten ditu 30. Oso gazteak dira. Uf, 85-koak, ja 30 urte, A ver, zuk te quedan la urte. Bai, baina. Eta niri... Daramat, como, ostiraletik, Pentsatzen hori. institutuko incidentearen ondoan. Nago... Sentitzen zara nagusi, no? Ja, krisiak, Ja... Daramat, 20 urte ditu denetik krisiak egin. Krisiak bai, krisi de los 20, osea, sartuko zara 30ko krisian, baina krisi gabe, osea. Zango zara bakarra. No, etorriko da, beste krisi bat, seguramente. Nik uste zuetxe, jende batek sartzen da krisian nik uste 20 urterekin, eta... Ni ezin nintzen, tatuatzen. Osa, ni tatuatzen. Tatuak ajak egiten. Eskaratzen, egon nintzen ere garai bat. Horain naiz, runnerra. Daramat, ja, denbora runnerra izan da, Banda bat, ia montatzu dut banda bat, Bi ensaio eta kanta erdia, Que epiko, Bi ensaio eta kanta erdia, Hori, txerri... Ganada de triunfar, Txerri txakurrak. Txerri txakurrak. Txerri txakurrak. Zeriago. Orain nabil, katalanea ikasten? Duolingo egiten? Parlas katala? Parlo katala. Una mica? Una mica. Txizo bat. Ikusi duzu Guarres podcasta? Zuk joan ezagutzen duzu? Guarres. Ja. Bueno, dira, bi tipo eta tipa bat. Katalanez baldin bada, da guarras. Guarras. Simo, tío, mozarratzen dira de señoras mayores. Bata da la consol. Rollo... La Gina Vagina. Rollo kontusatxuak. De Guazeman. Bai, rollo hori, bai. Que guapo. Eta bestea da La Luz. Guapísimo, tío. Da katalanez? Bai, da katalanez, bai. Entzungo dute pa hacer listening, Bueno, duela bihazte uste dut, joan zela adako lau. Sin más, parkatu, baina zen intzizo bat egiteko. Eta hori. Hori, ze gehiago? Eta hori ustun dira, azkenako krisia dela, katalana ikasi nahi duela. Karo, nago Duolingo egiten. Eta nire arrebak, nila baneraban como marreguneko ratxa. Hori zen dut apurtu. Horain igual dara bat, 28 egun edo, ratxa luzea. Eta arrebak esan ziren, izango litzateke askoz farregarriagoa, portugesa ikasten. Bai. Eta, tío, me cago en la puta. Bai. Claro, ahora ya... Nego nintzen Alemaniarekin. Duolingo nera bai? Bai. Eta, nik ikasi dut, baina no tengo ni puta idea, eta esan, bizkata, a ver, se sabia, ni puta idea, gero sartu nintzen italiararekin, eta gero sartu nintzen arabiararekin. Eta ni puta idea, osea, barekin, osea, eta ja, plan, rollo iru izki, plan... Rugerrako prestatzen, No, joder. No. Oraindik ez dakigu norden Ayatola berria. Hemendik basteri txitek
izango dugu, Foser dela. Ni naiz, bai. Jone, programa guztia, Foserrek izango du, bale, aurpegia blurreratuta, bale? Bai, espada. Eta ontsa distorsionatuta ere, bai, eta... Una llamada de Netanyahu, vamos a por ti. Vaya derivación a... En fin. Hori, Fontaines DC. Fontaines DC. Bordatuko gara musikara, edo jarretuko dugu con el krisi. Nik esan dut krisia, ere, baina izan nuen. Hori, jamás, emeretzi urterekin. Baina, bueno, Zer datu zitzaion, zein izan zen zure krisia? aldaketa. Osa, aldaketa, en plan, justo batera nintzen, ja, COVID-etik, como tal, unibertsitatean sartua, tal, no sé, eta justo me pegó. Baina ez zinen, jo que se, eskalatzen hasi, o... Bai, egun batean. Beste batean joan nintzen kickboxing egitera, egun batean. Bilarekin? Bilarekin. Araba, bueno, etzinako arabara. Eta, erradas. Eta gero musika, banda ere, saiatu nintzen, bai. pena, lortu. Bueno, batean lortuko dugu, Aitor. Claro, osea, krisi hauek gaztetan izan da, daukagu abantaila, bueltatu algarela krisi hoietara. Ja. Rollo 5 urte barru. Pero no está muy guapo, en plan, ailegatzea 45 urterekin. Trabajo erdiestable. Eta banda bat montatzea, ya no mola, o sea, 45 urterekin ya... Baina ez duzu zuela nautzi behar. No, claro que no, depende. Si te quieres rock and roll. Ya puestos, izango gara urrengo Iturria Claudio, o sea... Eskonduta seme-alabekin eta batean heroina. Hori da, bizi modu bat. Si no te metes del todo... Erosi dut Pac Ibanez de 70 euro gitarra ampli heroina soka eta heroina. Eta erosi dut heroina. Banda montatzeko. Claro. Quiero ser rockero, Quiero ser rockero. Hostia, buen sketch. Juego de Nintendo DS, Imagina ser rockero, Joder, bueno, edo Guitar Hero. Guitar Hero. Hori, guapo gongo zen egitea, rollo programa bat, Guitar Hero jolasten. Sin más, por los loles. Espero, inorez llegatzea momentu honetara, jamás. Tío, ni konfesatu behar dut, ez dudala inoiz jolastu Guitar Heroean gitarrarekin. Ni jolasten nuen Wiian bateriarekin. Ez mandoarekin bakarrik. Bai, claro. No jodas. Pues gitarrarekin oso guapo dago, Nik badu gitarra, bueno, clase obrera, La verdadera clase obrera, Bebe. La verdadera clase obrera, no tener para la guitarra del Guitar Hero. Bueno, nik ez nuen erosi, oparitu zidaten. Hombre, ya, claro. Bueno, ni egon guzu bateko oparitu zidan. O sea, tengo juegos de la Wii, ¿quieres jugar? Bai. Sí, porfa. Hori, eta, yo que sé, el WWE 2009, o sea... Nintzen oso salea, Ez? Ez. Hostia, baina ez da ikusti ere, klasean komentatzen zute, es que ayer Undertaker... Mitiko? Bai, oza, mitiko da, Nik... Eta noiz baita ikusi dut, baina ez nintzen oso salea, oza, sin más, no sé. Zilean nintzenean, garun batean zen gorria, edo urdina, SmackDown... Ez naiz gogoratzen, baina zen después de la Fórmula 1. Osa, goizan zen, aita, Fórmula 1 ikusten, como Alonso, muy mal. Bien. Eta gero ya, mi turno. Claro, orain, 15 urte geroago, movida berdina, Como si ya ez dago Fórmula... Como Alonso. Mal. Bueno, nik ez jarraitzen, Nik ez da. Baina esan zidaten txarto. Bai, txarto da. Horren batean egon nintzen elkarrizketa batean, como borobil batean, hitz egiten, bueno, ni entzuten, eta Formula 1 hitz egiten. Bai. Ni horretan inpute. Pilar letorri zen perfumean. Movida berdinik. Zuzen dela. Bai. Bueno, Milojak gozo onak egon ziren, Osa, jodido. Zonak. Eskerrik asko Bilal, Sarot Bilal, Claro. Izan zuela konbate. Bai, zuen. Sorionak Bilal. Madre mía. Vaya desvariaus. Zema denbora. Ez dakit, baina... Bueno, Fontaines DC. Venga, buelatuko gara. Guapo dago da. Oso guapo dago. Zomar duzue. Ikusi behar duzue Karlo Txokonen programa bat, haren pedalen inguruan hitz egiten, gazteleraz. Osa, eta kanal berdina bakizu nola gertzen den. Baina berak ez dauka Vale. Dago programa bat ikusi nuena, eta programa berdina bakizu nor joan zen.
Lukiek eta Belako Josu Simun. Simun Bilera beitia. Bai. Jarto, Mismo Nola sitio, ditzen da programa? Ez dakit. Pedales, no sé. Bai. Es que uste dut ikusi dudala alako bideo bat de Viva Belgrado. Bai, pues, bai. Baina videollamada doazela Hori da supertxarto. Hori da programa. Ezagutzen dut, bai. Una macarrada, baina hori gertzen. Sin más, aipatzearen, en plan, de curiosidades de Fontaines DC. Urrengo urtean, etorriko dira Leudoko jaietara. Sorpresa. Jakin dezazuen. Oasisekin batera. Eta kolabo bat egiten eta grabatzen zuzenekoa. Bai. Meidi laudio eta gero joko dute. Sin más. Jakin dezazuen. Atera diren emaitzak ez dira egiazkoak. Inkesta zen egiazkoa, proposamenak. Guk erabaki genuen, Fontaine DC eta Oasis dorreko zela. Eta, bueno, gero ere Mekano. Baina igual, Nacho Cano, zu ekarriko, no? No sé. Joder. Bueno, Fontaine DC, oso ona. Oso ona, oso guapo. Hemos variado. Joan, se me ha dado gordo. Venga, joan zaitezte... Azte buronetan Lio Tabernara rugbia ikustera. 3 aurrera, nahi duzuenean. Bai. Guinnessa hartu, Guinessarekin oparitxoak daude. Sartzen zarete sosketa baten. Bai. Sosketatuko dira rugbiko kamisetak. Hori da. Eta guri idatzen baduzue boleto batzuk erosteko, euro batean boleto bakoitza, eta sartzen zarete sosketa baten. Sosketatzen da errugbiko Samameseko finaletarako mare basarrera. Oso ondo. Eta honekin Eris goodbye. Ez dakit nola esaten da agur galikos. Zongo dut. Eringo bra, o mag, ez dakit nola esaten dute. Baina, bueno, Eris goodbye, bai. Eris goodbye. O sea, ya está. Gordo. I can claim the dream of